Instituzioen egoera ekonomikoaren inguruko polemika, artifiziala eta inolako oinarri errealik gabekoari eusten ari zaizkiogunotan alderdi sozialista eta alderdi jeltzalea. Zalantzarik gabe, hauteskunde izaera daukan ikamika baten aurrean gaude, erabat mediatikoa, gainera, eztabaida antzua da zenbait instituzioek bizi duten egoera ekonomiko larriaz hitz egiteko asmorik ez dutela azaltzen. Izan ere, oinarri-oinarrian dagoen arazoa da EAJak, PSOEk eta Alderdi Popularrak instituzioak kudeatzeko duten eredua. Alderdi jeltzaleak, PSOEk eta Alderdi Popularrak indarrean jarri duten kudeaketa ereduak hainbat erakunde erabat sortetzera ekarri du eta beste zenbaitzuk porrot ekonomiko egoera utzi ditu. Horrekin, zer ikusi zuzena dute porlanaren politikarekin erabat lotuta dagoen kudeaketa ez eraginkor eta ilunaren ondorioz xahutu diren badiru kopuru izugarriak. Baina baita alderdi politiko horiek sustatu duten zerga politika atzerakoiak. Izan ere, aurreko legealdiaren hasieran krisiaren lehen zantzuak azaldu zirenean, hiru alderdiok hainbat erreforma fiskal jarri zituzten indarrean, progresibitatea murrizteko helburuarekin eta baita lortu ere. Elkarteen gaineko zerga txikitu zuten, pertsona fisikoen errentaren gaineko zergan hainbat aldaketa egin zituzten eta ondarearen gaineko zerga desagertarazi zuten. Hala, progresibitatea murriztu zuten, hau da, gehiago dutenek, gehiago ordain dezala irizpideak, Urkulluk demagogia deitzen duen hori, alboratu egin zuten. Baina hori baino, are garrantzitsuagoa da erreforma fiskal horiek ekarri zutela instituzioek diru gutxiago biltzea eta beraien altxortegia murriztea. Hori areagotu egin zen krisiaren lehen ondorioak agerian geratu zirenean. Hori horrela bada ere, EAJak erreforma fiskal serio eta sendorik egiteko beharrik ez du ikusten, eta hori agerian geratu da hainbat urteetan, eta baita legegintzaldi honetan ere, erakunde desberdinetan. Diru xahutzearen eta gardentasun ezaren politikaren eta kudeaketa ereduaren aurrean gaude. Gasteizeko gobernuaren diru kontuen egoera zein den jakiteko, auditoria exigitzen ari da EAJa. Ez dugu orain, zalantzan jarriko Lopezen gobernuak erakundea zein egoeretan utzi duen, baina EAJak beste erakunde batzuk zein egoeretan utzi ditu. Eta adibide batzuk jartzearen, Markel Olano Gipuzkoako diputaziora heldu zenean, hor remanentea zegoen, 300.000 euroko remanente bat bazaukan, baina momentu honetan, eta lau urte beranduago soberakinik ezen ageri. Udal kudeaketa ona egitarekin norbere burua loratzen duten horiek erabat lotzatu beharko lirateke hainbat udal nolako geran utzi dituzten ikusita. Gurain, Urduña, Beazain, Azkoitia, Lemoa, Getaria, Ondarroa, gainera egun ikaragarrizko zulo ekonomikoa eragiten duten Supersur edo BEK bezalako proiektuen bultzatzaile nagusia izan da EAJa. Baina oraindik ere, badirudi azpiegitura erraldoien inguruko hausnarketari ez diola heldu nahi. Eta hor daukagu, adibide bat oso nabarmena dela, bidegiren egoera, 900.000.000 euroko zorrarekin. Dakizunez, bidegi Gipuzkoako enpresa publikoa da. Eta hor zer, ez dut auditoriarik exigitu behar da? Exigitu behar, zer jarrera hartu behar dute horren inguruan? Politika eta kudeaketa eredu honen ondorioz, hainbat udalerri zorpetuta eta zulo ekonomiko gordinean murgilduta daude. Hainbat, azpiegitura erraldoik ez dute apenas zerbitzu eraginkorrik eskaintzen eta erabateko hondamendi ekonomikoan aurkitzen dira. Eta berriro diogu, zergatik ez ditu Euskal Alderdi Jeltzaleak auditoriak eskatzen erakunde eta azpiegitura horientzat. Hala, guztientzat, goazen benetan, gardentasuna sustatzera, eta auditoriak egitera guztietan. Gardentasuna nahi baldin badugu, egin genezaken.
Gure herriko hainbat instituziotan, ba, indarrean izan den kudaketa eredua da arazoaren muina. Horregatik, ba, euskal instituzioetara aire freskoa ekarriko duen beste kudaketa eredu bat proposatzen du Euskal Herria Bilduk. Kudeaketa eraginkor eta gardena, herritarren parte hartzea bermatuko duena, gizartearen interesak lehenetziko dituena, ez horiek ekonomikoak, eta ez enpresa eraikitzaile handienak eta banka pribatuarenak ere. Era horretara, ba, azpiegitura erraldoien ereduarekin amaituz. Beraien interesak, baino lehenesten ez dituen kasta politikoa sortzea eta beraztea saihestuko duen kudeaketa eredua hain zuzen. Eredu berri, garden eta eraginkorren lehen izpiak ikusten ari gara ba, Gipuzkoako diputazioa. Aste honetan bertan, ba, jakin izan dugu, iruzur kontrako borroka ba, zorroztaren ondorioak zeintzuk izan diren, eta horrek usten da, ba, detektatu diren ba, balizko iruzur ba, delitu kasoak. Zentzu horretan, gizarte politikak eta zerbitzu sozialak mantenduan izateko ba, instituzioen finantziazio egokia beharrezkoa dela aintzat izan da, ba, neurri hauek proposatzen ditugu Euskal Herria Bildutik. Kudeak eta ez eraginkorra edo gardentasunik gabekoa saihesteko, kontrolatzeko eta detektatzeko tresnak indarrean jartzea. Erreforma fiskala egin, ba, diru sarrera guztiak modu progresibo batetan ba, bilduak izateko bermatzea. Kudeaketaren eraginkortasuna areagotzeko hainbat erreforma abian jarri eta instituzioen arteko koordinazioa indartu. Era berean, ba, aurreratu nahi diziogu, ba, proposamen hauek bere sakontasunean eta gehiago, ba, Euskal Herria Bildu joango dela aurkezten ba, ondorengo egunetan. Eta orain, Oskar emango diotitza.